Zenbatetan ez ote dugun ametxegin onartezin den oro aldatzearekin. Zenbatetan ez ote dugun amestu, herri aske, berdin zale eta justuago bat eraikitzearekin. Zenbat negar, zenbat borroka, zenbat malko ez ote ditugun isuri bide luze honetan. Bagauza bat eskatu nahi dizuet. Gaurtik apirilaren 21ra, kalean, lantokian, ikastetxeetan, auzoan, begirazioezue, alboan duzuenari, eta esaiozue, lagun, unea da orain. Emakumeak, gizonak, langileak, langabeak, pensiodunak, gazteak, askoz ere gehiago gara, indartsuagoak gara, eta gure unea da orain. Ez dugu itxoingo 4 urte gehiago, ez dugu itxoingo 8 urte gehiago, ez dugu itxoingo 40 urte gehiago, unea da orain. Unea ez da etorkizunean, unea ez da garai abstraktu bat, unea ez da izan liteken zerbait, ez da izan beharko lukeen zerbait, ez da bihar, ez da etzi, ez da etzi amu, ez da datorren astean, unea da orain, unea da orain, unea da orain, unea da orain. Peio Otxandiano kanpo izango da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hurrengo lehendakaria.